Ignacio Lasotegi, Euskadiko Arraun Federazioko lehendakariak, jarriko die zilarrezko domina. Banan. Txalo bat, pasaitarrentzat, horra, txalo handi bat, argazkia, Euskadiko trainerien txapelduna emakumezko absolutuen kategorian, Errenteriako Ibaika Arraun taldea. Txalo handi bat, horra, Ibaikakoa, venga. Eta hauei, urrezko domina, Jose Angel Bizarri alkateak ekingo die, eta baita bandera berak eskuratuko. Horra hor. Ibaika txapeldu. 15 barkatu, 47 mesortzi, 15-47 barkatu. A ver, ondo, andamei. Beste numerorekin, 15-26 berrogetabi, gaizkitan dut. 15-26 berrogetabi izen da beraien denbora, 15-26-42. Bigarren izen da Kostape, 20 segundura, 20 segundu eta 76 eunenekora, eta hirugarren horio, 47 segundu, eta 87 eunenekora. Bueno, domina jaso. Dominak jaso, banan, eta ikurriña eskuratuko dio patroiari, eta patroia zein den, Aiala Ubilarrea, horra Aiala, txalo handi bat, venga. Txalo handi bat, horra hor, hiru protagonistak. Ibaika, Kostape eta Orio. Horrelako horren bat ikusteko. Venga, eskerrik asko. Bueno, guazen aurrera. Juveniletan, beraz, gazteetan, hirugarren postua, Portugaleteko San Nikolas ontzia izen dugu. Hona hemen, Portukoak badatoz. Hirugarren postua juveniletan, Portugaleteko San Nikolas. Txalo handi bat, atera argazka. Beti ere juveniletan, bigarren postua, Deustuko Arraun taldea. Txalo handi bat hauen zatere. Juan Ignacio Lasotegi presidentzia jarriko die, zilarrezko domina hauei, atzo gora bera ugari izan zituzten, baina tira, horra hor, txapeldun ordeak, juveniletan Deustukoak, eta afizionatu pila bat gainera Deustutik, mutrikura zorri direnak.
Hola, se lerrokatu. Eta zilarrezko domina jasoko dute. Deustukoa. Venga, txalondi bat, Deustuarrentzat. Mapeak bakarrik ez dituztela egiten, Baizik eta raunen ere bai. Deustuarrak, horra! Eta guazen irabazleekin. Euskadiko trainerien txapelketa, txapeldun, juvenil, gizonezkoen mailan Sestaoko Kaiku! Amen dator! Txalo handi bat, Kaiku netzat! Osondo, batzuk eta bestiak agortuz. Bueno, hemen lerroan jarri zaitezte atzean, bai? Kaikuko gaztea, horra! Urrezko domina. Eguzkizpiak ere bai, eskertzen da gainera, eta bueno, kantera dotorea, zalantzarik gabe, Bizkai aldetik datorkiguna. Bueno, Pasaitarrek suerte askoik ez dute euki, jovenietan. Hartu beharrarekin, ziago ba, leheno hartu ia. Horra, urrezko domina jaso, eta ikurriña eskuratuko dio Jose Angel Izardi alkateak, Peio García de Andoin Lemazainari. Horra, txalo handi bat, kantatu, hola. Irukotea, Sestaoarrak, Deustukoak eta Portukoak. Eta zeitu ingot. Bueno, guazen ja seniorrekin. Venga. Gizonezkoen senior mailan, Euskadiko trainerien txapelketako hirugarren egin dutenak, Sestaoko Kaiku. Ea, zatozte Kaikukoak. Kaikukoak, Jose Antonio Espositzok, Federazioko bukalak jarriko die, brontzezko domina, Kaikukoei. Azkeneko txampan hortxe lehia bizian bermeotarrekin eta eguneneko batzuatek irabazi diete bermeotarrak, igarren postua. Brontzezko domina jaso. Eta txalo handi bat, Kaikuri, venga! Horra, argazkirik batzuk ere eta, dituzte, afizionatuak ere asko etorri baitira.
Eta baina eskina batean jarri, bai? Ikuri, venga! Horra, argazkiri batzuk edateako dituzte, afizionatuak ere asko etorri baitira, eta baina eskina batean jarri, bai? Bueno, bigarren gelditu dira, Bermeoko arraun taldea. Txalo handi bat, Bermeo eta Retxatere, venga, bor! Hauek bigarren, eta hauek, Valentzio Lasotegi, Euskadiko Arraun Federazioko lehendakariak jarriko die Zilarrezko domina. Zilarrezko domina jaso, horra hor, Bermeotarrak, bigarren txapeldun orde Euskadiko trainerien txapelketan. Esku eman eta argazkietako unea. Horra hor, Bermeotarrak, txarro handi bat hauen txatere, Venga, txapeldun ordeak, Bermeo, Urdaibai. Euskadiko trainerien txapelketako garailea, gizonezko senior mailan, Zierbena Arraun Elkartea. Zierbena Arraun Elkartea. Venga, txalo handi bat, Zierbenako entzat. Motriko txikio bat egiten dituzte. Jose Angel Izarri Alkatia jarriko die Urrezko domina, eta bere alako batean eskuratu bandera. Horra hor, Zierbenakoak. Beraien denbora, 13 minutu, 45 segundu, 89 13, 45, 89. Ondoren joan da Bermeo, 8 segundu eta 97 segundutara, eta Kaiku hirugarren, 9 segundu eta 16 eunenekotara. Begira, diferentzia zein da, 13 gehi 16, eta 9 euneneko batik, Bermeo aurretik Kaiku baino, alderantziz, ez bai, Bermeo aurretik Kaiku baino. Osea, zentesimetro. Bueno, horre bandera ere, eta Iker Jimeno izango da dantzatzen bandera lehen da bizikoa. Horra! Agintzariak ere bai, arraundariak ere, eta horren bestez amaitzen dugu Euskadiko trainerien txapelketa. Gogoratu, hau, datorren larun batian, datorren zapatuan, arretzateko lautartan traineruak izango ditugu.